Iban Kolona hilda Korsikako militante independentista ezaguna. Kolonak ia 3 aste zeramatzan koman hilabete hasieran espetxean jasandako eraso batengatik. Erignak prefetaren hilketagatik zigortu zuten Irlako mugimendu nazionalistako ikur da horrez geroztik. Patriz Espinoshiaren abokatuetako batek eman zuen heriotzaren berri eta jakinarazi zuen hildakoaren familiak ez duela adierazpenik egingo gertaturikoaz. Kolonaren hilketak zeresan handia eman du Korsikan eta Frantzian, erasoaz geroztik aspaldidaniko manifestaziorik eta mobilizaziorik handienak egin baitituzte Mediterraneoko Irlan. Militante nazionalista 2003tik zegoen preso eta biziarteko kartzelaldi zigorra ari zen betetzen. Gainera, DPS bereziki zainduriko estatusa zuen eta horrek eragotzi egiten zion Korsikako kartzela batera hurbiltzea. Urteotan hainbatetan eskatu dute gainera DPS estatusa kentzeko, baina beti ezezkoa jaso zuen. Kolona oraindik koman zegoela eta Korsikako herritar askoren haserrea ikusirik Jan Castells Frantziako lehen ministroak erabaki zuen presoa zenari DPS estatusa kentza eta iragan astean Frantziako justiziak zigorra eten zion osasun arrazoiak argudiatuta. Arratsaldeon guztioi, ikusteko dago Kolonaren heriotzak zer eragin izango duen Frantziako eta Korsikako gobernuen arteko elkarrizketetan eta Korsikako mugimendu nazionalistako alderdien harremanetan. Izan ere, Frantziako barne ministroaren Korsikako bisitak agerian utzi du, beste behin ere, iragan agintaldian gertaturikoa ez dela ezusteko bat izan. Irlako mugimendu nazionalista zatituta dago. Zatituta behintzat, Gilles Simeoni gobernuburu autonomistari aldarrikapen historikoen aferan aurre egiteko baldin bada. Oiana Teixeire Berriako kazetaria Korsikan izan da azken astean eta gertaera hauek aitzaki berarekin konexioa egin dugu gaur. Inkesta bada, ikerketa bada, presondegian gertatutakoa ikertzeko, erasotzailea bera ikerketapean ezagri dute erailketa saiakeragatik zen, baina orain erailketagatik izango da. Eta kontua izango da, argitzea nola segurtasun handiko kartzela batean, 8 minutuz uzten aldiren 2 preso eta bat bestea erailtzen saiatzen, zaindaririk gerturatu gabe. Eta uste dut hori izanen dela batzorde horren erronka, ez? Arazoen bat izan du konexioekin jarraituko dugu lerroburuekin, izan ere Mendebaldeko Sahararen independentziaren aldeko eragileek elkarretaratzetara deitu dute biharko eta etziko Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Espainiako gobernuak joan den ostiralean bat egin zuen 2007an Marokok Sahara Mendebalderako proposatu zuen planarekin eta hainbat eragilek eta indar politikok gaitzetsi dute erabaki hori. Bilbon, Donostian eta Gasteizen bihar egingo dituzte protestak. Arratsaldeko 7etan Espainiako gobernuaren ordezkari ordetzen egoitzen parean. Espainiako gobernua kolonialista saltzailea izango da mobilizazioaren leloa. Iruñan berriz asteazkenerako deitu dute elkarretaratzea arratsaldeko 7:30 gobernuaren ordezkaritzaren aurrean. Berriak atzo elkarrizketatu zuen Mohamed Limam, Fronte Polisarioak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkaria. Hark gogor kritikatu zuen Madrilen jokabidea eta elkarretaratzeetara parte hartzeko deia egin zien Euskal Herriko herritarrei, baita indar politiko eta sindikalei ere. Ekonomia arloko gaietan berriz, Guggenheimeko garbitzaileek 20% soldata hobekuntza lortu dute. 283 greba egunen ondoren, hala greban zeuden 13 garbitzaileak ostegunean itzuliko dira lanera. Guggenheim Museoko 18 garbitzailetatik 13 iazko ekainaren 11an hasi zuten greba. Ia guztiak emakumeak dira eta asko urte luzez bertan lan eginikoak. Kale garbitzaileekiko soldata arrakala amaitzeko eskatzen zuten, lan galtua zen eta ez dute lortu bere osotasunean. Hala ere, soldata igoera esanguratsua da 20% inguru. Soldata gordina 23.500 euroraino igo dute, lehen baino 3.400 euro gehiago urtean. Hori bai, soldata oinarria ez dute ukitu eta igoerak gainsarien bitartez lortu dituzte. 2024an iritsiko dira baldintza horietara.
Ordea grebara deitu ez duten garraiolarien patronalarekin akordioa egin du Espainiako gobernuak gasolioa merketzeko eta ikusteko dago eskaini dituen neurriak nahikoa izango diren grebanari direnek lan uztea bazter dezaten Euskal Herrian. 500 milioi euroren laguntzak jarri ditu mahai gainean Madrilek, baina ez du azaldu nola gauzatuko duen laguntza hori, ez da zer neurri hartuko duen ere. CNTC Espainiako garraiolarien elkarterik handienak onartu egin du gobernuaren eskaintza eta gaur jakingo da 3 sindikatuak eta Bilboko portuko autonomoek zer egingo duten. Berriz hezkuntza itunari dagokionez, ostiraleko greba bertan bera utzi dute sindikatuek Eusko Legebiltzarrean hitzartu dituzten hezkuntza itunaren gaineko zuzenketak aztertu ostean erabaki dute greba ez egitea. Atzo bildu ziren ELA, Pesteilas eta Comisiones Obreras sindikatuak Bilbon, Eusko Legebiltzarrean hitzartu dituzten hezkuntza itunaren gaineko zuzenketak aztertzeko. Joan den ostiralean lortu zuten akordioa EAJak, Euskal Herria Bilduk, PSek eta Elkarrekin Podemosik. Sindikatuek adierazi dute gabezi eta zehaztasun falta ugari ikusi badituzte ere, oraingoz grebarik ez egitea erabaki dutela, hala ere, ez dute baztertzen gerora mobilizazio gehiago egitera deitzea. Ipar Euskal Herrian aldiz joko arauak alda ditzagun lelopean Euskal Herria Baik kanpaina bat abiatu du Ipar Euskal Herriko etxebizitzaren egoera salatu eta Frantziako estatuari neurriak har ditzala eskatzeko gutuna bidali diote gainera Pirinio Atlantikoetako prefetari ekintzak egingo dituztela iragartzeko. Ekainean izango diren Frantziako Legebiltzarrerako hauteskundeak ere baliatzeko asmoa dute, proposamen zehatzak egiteko monopoliaren estetika erabiliko dute, pertsona batzuek duten jokoa salatzeko. Kanpaina horri begira, monopoliaren kode bisualak erabiltzea erabaki dugu. Pertsona batzuen jokoa salatzeko asmoz. Izan ere, egun etxebizitzaren bidez, espekulatzen duten pertsona batzu daude Ipar Euskal Herriko jendartearen parte handi batek etxebizitza duin bat eskuratzeko arazoak dituenean. Joko arau horiek aldatzea dugu xede, merkatu libreak ez ditzan bere arauak indarrez aplikazi. Gizarte arloan Arantzadi Zientzia Elkarteak Ezkabako espetxeko beste 15 presoren gorpuzkiak aurkitu ditu Berriozargo hilerrian. Hilaren 9an hasi zuen indusketa eta luzatu eginda uste baitute litekena dela 15 horien azpian gehiago egotea. Lehen zantzuen arabera baliteke 21 pertsonaren gorpuzkiak egotea hobi horretan, horietako zenbaitzuk anarkistak. Txinparta Elkarteak jaso zuen informazioaren arabera litekena da, ihes egiten saiatzea leporatuta frankistek hil zituzten 21 presoen gorpuzkiak izatea horiek. Jasotako informazioaren arabera, hil ostean gorpuak Berriozarrera eraman zituzten kamioi batean. Irudi hori hiltzatuta geratu zitzaien kamioia pasatzen ikusi zuten herritarrei Txinpartaren arabera, eta horri esker aurkitu ahal izan dute hobia herriko herrian. Eta lerroburuekin amaitzeko, Barakaldoko Kabo Kilatesen omenezko gurutze frankista eraitsi du Ernai Gazte antolakundeak honekin batera, Erandiokoa ere eraitsi zutela aldarrikatu dute ohar baten bidez. Horrela itsasadarrean bi aldetako monumentu frankistak kenduta daude, bi horien ostean, eta Ondarrukoa eta Lemoatxakoa ere eraitsita, Bizkaiko kaleetako azken gurutze frankistak kendu ditu Ernaik. Atzodanik beraz ez dago Bizkaian monumentu frankista publiko gehiagorik. Gazte antolakundeak adierazi duenez, ekimenaren bitartez, Espainiar estatuaren oinarri fascista salatu, Euskal Herriaren memoria justu eta demokratikoa defendatu, eta gaur egungo fasismoaren indartzea onartezina dela aldarrikatu dute, gehituta fasismoaren espresio guztiei aurre egita ezinbestekoa dela. Ernaiko kideak ez dira ikur frankistak kentzera mugatuko, oharrean aipatu dutenez, gazteak herriaren memoriarekin konprometituta daude, eta egiazko memoria justu baten alde lerratzen dira, fasismoak herri honetan eragindako mina eta zapalkuntza argitara aterata. Esan dute ere, egungo fasismoaren eta eskuin muturraren aurrean egongo direla gaurtik hasita. 95 urte beteko dira aurki fasistak Bizkaira sartu zirela, eta horren karietara dator ekimena dinamika osoa bihar aurkeztuko dute.
Bada eguneko argazkiak horrela, heldu 10 egun garraiolarien grebari, garraio sektorearen protestak areagotu dira grebaren 9. egunean. Besteak beste, Tradisnak martxa motela egin du Nafarroan, sektoraren egoera kritiko eta jasangaitza salatzeko. Azken orduetan gainera hainbat patronalek tartean Fenadismerrek grebarekin bat egitea erabaki dute Espainiako gobernuak astelehen honetan agindutako laguntzetan zehaztasun falta ikusita aiara durreta. Garrailariek greban jarraitzen dute erregaien prezioa aldiro berrikustea eskatzen dute besteak beste. Gasolioa etengabe igotzen ari dela, toperik ez daukala, ez dakigula noiz izango den topea, eta orduan eskatzen ari gera berrikusi dadila prezio hori aldiro. Egun garraioaren tarifa 3 hilabetean behin berrikusten da, baina azkenaldian erregaiaren prezioak igoera nabaria izan duenez, garraioaren tarifak astean behin edo 15 egunean behin berrikustea eskatzen dute. Horretarako neurriak jartzea eskatu dizkiete Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari. Neurriak hartu ditzala, garraioaren arazo honi aurre egiteko edo konponbidea bilatzeko. Atzo Nafarroako gobernuarekin bildu zen Tradisna baina ohiko batzarra izan zen. Hori bai, 3 parte hartu zuen eta gaur bilera du Txibiteren gobernuarekin sindikatuak eskatuta. 3 azaldu duenez gainera bilera eskatu zioten Laukoari eta martxoaren 17an Arantza Tapia sailburuak logistika eta garraioaren sektoreko ordezkariekin bilera izan zuen, eta 3ko ordezkariak ez zituzten gonbidatu. Aztertu egin gaituelako aurreko astean, mila artean sektorearekin egin zuen bilera hartan. Bestalde, Espainiako gobernuak 500 milioi euroko neurriak iragarri ditu erregaiak merkatzeko. Errepide garraioko batzorde nazionalarekin akordioa lortu du Sánchezen gobernuak eta Espainiako patronal batzuk adostakoaren kontra agertu dira. Esaterako Fenadismerrek grebarekin bat egitea erabaki du. Espainiako gobernuak egindutako diru laguntzen zehaztasun falta argudiatuta. 500 milioiko laguntza ez dago batu zertarako den, ulertzen. Errandu bai, maindugu 500 milion, baina ja, oite bortzetik goiti. Izan ere ez dute jakinarazi bilgailu bakoitzak bere ezaugarrien araberako laguntzak jasoko dituen edo beste modu batera egingo den, ez da gasolio litro sentimotan zenbat merkatuko den ere. Kamiolarien esanetan presio egitea baino beste erremediorik ez dute eta gero eta sektore gehiagok pairatzen dituzte grebaren ondorioak. Bada Gipuzkoa eta Bizkaiko arrantzaleek gutxienez astera arte itsasora atera gabe egongo dira garraioaren greba delata. Ondoren egunetik egunera erabakiko dute zer egin egoeraren bilakaeraren arabera. Era berean garrailarien lanustea eta energiaren prezioak direlata, arazo handiak sortzen ari dira industrian, janarien banaketan baino gehiago. Bestaldetik atzoko egunarekin 3 aste bete dira Ukrainako gerraren ondorioen inguruko jarraipena egiten ari zela. Pablo González kazetari atxilotu eta espetxeratu zutela ordutik ez familiak eta ez haren konfiantzazko abokatuak ezin izan dute harekin harremanetan jarri. Euskal Kazetarien elkartea harremanetan da Gonzálezen familiarekin eta abokatuarekin. Amaia Goikoetxea, hain zuzen ere elkarteko dekanoarekin hitz egiteko aukera izan du gaur eta horrela aritu da kazetariaren egungo egoeraz. Zoritxarrez ez dakite ezerrez, ez dakigu ezerrez. Ni atzo gauean hitz egin nuen bere abokatuarekin, Gonzalo Boyerekin, eta ez dakite ezerrez. Osea, oraindik ez dakite ezerrez. Ez haiek ez guk, ez dakigu ezerrez.
Eta gaiz aldatuta arrazakeraren aurkako egunaren bueltan hainbat ekitaldi egin dituzte egunotan ehunka lagun bildu dira Euskal Herriko hainbat hiriburutan arrazakeraren aurkako aldarriekin. Kontrol kolektibo arrazistak eta arrazismo instituzionala salatu dituzte besteak beste Udane Arbeo. Ekitaldi ugari egin dira arrazakerearen eta xenofobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira. Gipuzkoako Medicus Mundi SOS arrazakeria eta gobernuzkanpoko erakunden koordinakundaren eskutik arrazakeren eta xenofobiaren aurkako 25. martxa egin zen igandean, Pasaia eta Donostia artean. Irun eta Hendaia arteko mugan ezarritako kontrol selektiboek pertsona migratzaileak babesgabetasun egoeran uzten dituztela salatu zuten. Iaz orotara 7 migrante hil ziren Euskal Herrian migrazio bideetan. Aurten ere martxoaren 12an migrante bat desagertu zen Bidasoa ibaia gurutzatzen ari zela. Bilbon aldiz SOS Razismo Bizkaiak eta ongi etorri errefuxiatuak Bizkaiak deituta arrazismo instituzionalaren salaketa ekarri dute erdigunera. 100 pertsona batu ziren astelenean arrazismo instituzionalaren aurkako aldarrira. Hizkuntza, arraza eta adin aniztasuna izan ziren nagusi. Iruñako Gaztelu plazan ere jatorri ezberdinetako 100 pertsona inguru batu ziren asteleen eguerdian arrazakeria eta xenofobia salatzeko xedez. Hala ere kasu honetan erakundeak jomugan jarri beharrean hauen eskutik joan zen protesta. Izan ere Nafarroako migrazio politiketako zuzendaritza orokorra izan zen kontzentrazioa deitu zuena. Eusko Jaurlaritzak bestalde ijito herriarekiko estrategia bat ondu duela ohartarazi du gizon eta emakume ijitoek ijito izateagatik jasaten duten diskriminazio historikoa eta egiturazkoa genditzen laguntzeko helburarekin. Ijito herriarekiko euskal estrategia hau urrats berria da. Gizarte bidezkoagoa eraikitzeko beste urrats bat. Baita inklusiboagoa ere, diskriminaziorik gabeko gizartea. Bien bitartean deigarriak dira ertzaintzak argitaratutako datuak, gorroto delituengatik jarritako salaketek gora egiten jarraitzen baitute, batez ere arrazakeriak eta xenofobiak eragindakoek. 2021 batean zenbatutako 277 gorroto delituetatik 162 arrazakeriak eta xenofobiak eragindakoak izan ziren hain justu. Hori ez gain Nafarroako SOS arrazakeriak arrazakeriari buruzko urteko txostena aurkeztu du. Bertan elkarteak 2021 batean egindako 282 arreta eta egoera irregularrean dauden pertsonek jasaten dituzten oztopak nabarmentzen dira. Txostenak jasotzen du kasuen 70%an agente diskriminatzailea erakunde publikoa izan zela, eta beraz arrazismo instituzionala deritzona betikotzen jarraitzen dela, pertsonak jatorriagatik edo egoera sozioekonomikoagatik diskriminatuta. Horren aritik arrazakeriaren aurkako manifestazio antolatu du Nafarroako SOS arrazakeriak. Larun batean izango da eguerdiko ordu batean Iruñeko Merindades plazatik abiatuta. Queremos ver estas personas como víctimas. Bada Gasteizera goaz orain bertan baita Estilanao lankidea uraren munduko eguna dugu gaurkoa eta horren harira Arabako hainbat elkartek ekimenak antolatu dituzte munduko herrialde guztiek ura eskura izan dezaten zer gehiago dakigu Esti. Oinarrizko eta beharrezko ondasuna da ura, baina oraindik ere milioika biztanleentzat urria da eta ez daukate edateko, janaria prestatzeko edo garbitzeko txorrota irekitzeko aukerarik. Horren adibide dira Ginea Konakri, Peru, Honduras eta Kolombia bezalako herriak eta hain zuzen ere garapenerako gobernuz kanpoko hainbat erakunde lanean ari dira Araban, herri hauei uretarako sarbidea ez erraztealdera lan egiten dutenak. Guztira Gasteizko udalak diruz laguntako 4 ekimen martxan jarri dituzte eta gainera lauretan emakumeak du zeregin nagusia. Hamaikako lantaldea bi erakunderekin izan da, nazioarteko elkartasuna eta Medicus Mundi Araba. 2020an hasi ziren Derecho Humano al Agua Potable y Saneamiento en Jeriko proiektuarekin Alipular eta nazioarteko elkartasuna erakundeak. Horren bidez, erdialdeko Jeriko hiriko 3052 pertsonari eta Pelel udalerriko 280 herritarri ura ematea ahalbidetuko dute edateko ura lortzeko bi sistema publiko eraikiz. El proyecto es un proyecto de cooperación al desarrollo que ejecuta Solidaridad Internacional y Alipular. Es un proyecto que busca, por supuesto, dar acceso a agua a la ciudad de Jericó y al pueblo de Pelel. Y tiene 3 líneas de trabajo fundamentales. Una es la construcción de un sistema de abastecimiento de agua. 2, crear comités comunitarios que se encarguen de la gestión y sostenimiento de estos sistemas. Y 3,
que la mujer sea que tome un papel fundamental en todos los procesos de decisión y de gestión de estos sistemas de saneamiento, de estos sistemas de agua. Promovemos que la mujer tenga un papel importante, un papel central, que ellas puedan ser las protagonistas, porque estamos hablando de un país o de una zona en la que las mujeres sí tienen un papel fundamental, por ejemplo, en la agricultura, en el agua, porque son las que se encargan de traer el recurso a casa, pero eso no se traduce en toma de decisiones, por ejemplo, a nivel de sociedad. Bestalde, Medicus Mundi Arabak Peruko Aiakutxo mendilerroko 3 landa herriraino eramango ditu ura eta saneamendua. Handeetako 3 komunitate txikitako 453 pertsonek lortuko dute ura, ur sistemak eta bainu ekologikoak eraikitzeko helburua duen proiektuaren bidez. Lanean ari dira Perun, komunitate isolatuetan, ez dute bermatuta ura eskubidea, haiek ez daukate urik ezketan, saneamendurik, bai? Orduan egiten ari garena, saneamendu etxeraino eraman, eta ura bebai, ez etxe barruan, dozik eta kanpoan, baina iturriak zotzen ditugu eta letrinak ere, letrina ekologikoak. Arabatik datozen bestelako gai batzuei helduta berriz esti udalerrietako garraioa hobetzeko beste pausu bat eman dute, ezta? Bai, hala da, Foru Aldundiak 60.000 euroko aurrekontuarekin lagunduko du 20.000 biztanletik berako udalerrietan udalerri barruko garraioa martxan jartzen. Horien artean daude batetik Foru Garraioko lineak eta bestetik Arabako udalerriek kudea ditzateketenak bai herrigune baten barruan eta bai udalerri bereko herrien artean. Izan ere, lurralde horrek abiatzen du Aldundiak, Arabako herritar guztiek zerbitzu publikoak berdintasun baldintzetan eskuratzeko aukera izan dezaten. Horien artean, bereziki garraio kolektiboa lurralde barruko garraio publikoko mugikortasunari dagokionez. Horrela, biztanleek beren bizileku eremuan jarrai dezaten erraztu nahi dute. Horrez gain, Gasteiz bueltako kontuekin bukatzeko esti martxoak 3 elkarteak egia jakiteko eskubidea ez eragozteko eskatu dio Espainiako Kongresuari. Zein dira auziarekin lotutako azken berriak? Martxoak 3 elkarteak eskatu die talde politikoei eta Espainiako Kongresuko bozeramaileen batzordeko kidei egia jakiteko eskubidea ez eragozteko eta 1976ko martxoaren 3an Gasteizen gauzatutako polizia jardunari buruzko ikerketa batzordea sortzea errazteko. Martxoak 3 elkarteak herritarren ordezkari gisa erantzukizuna eta bizikidetza eraikitzeko eta gertakari horiek argitzeko bidean aurrera egiteak dakarren lasaitasuna kontuan hartzeko eskatu du baita. Ondo da, esti eskerrik asko, gu prest gaude manifestua zabaldu dute mugimenduko ordezkariek igandean Donostiako Trinitate plazan eginiko prentsaurrekoan. Bertan, burujabetza praktikara eramateko kanpaina baten berri eman dute eta horretarako izen emateko epea zabaldu. Maiatzaren 14an jakinaraziko dute nortzuek egin duten bat egitasmoarekin eta azalduko dute lehenengo burujabetza ekintza noiz eta non izango den. Dinamika gehiago ezagutzeko Unaia Paulaza euneko kidea izan da gurean gaur magazinean entzun dezagun. Burujabetza horiek praktikan jartzeko egin dugu, ezta? Eta horrek esan nahi du, azken finean, aukera ematen dugula eta aukera bat luzatu nahi dugu jendeari, protagonista sentitzeko, sujetu sentitzeko, eta burujabetza horiek praktikara eramaten laguntzeko, ezta? Orduan genduna izan zen, pasadan larun batean, prentsaurreko bat hori dena publiko egiteko, eta orain maiatzak 14 bitartean, modu erraz batean, izena emateko aukera hongo da, ez? Izena emateak zer esan nahi du, ez da atxikimendu huts bat, hor 2 konpromiso hartzen dira, hor jartzen du, horko izena emateko hortan, eta bat izango litzateke, maiatzaren 14an, ekitaldi publiko batean, aurkeztea konprometitzen zerala, eta bigarren izango litzateke egunetikan proposatzen ditugun burujabetza ekintza diferentetan parte hartzeko prest zaudela. Pantalla aldatzerak esan nahi du burujabetzak praktikan jarriko ditugula, eta burujabetzak praktikan jartzeak esan nahi du edo lehen ditugun aurrekariak hartuta intsumituak edo ikastolek egin zuten bezala edo beltzek bere estatu batuetan eserleku bat izan zezaten egin zituzten aldarrikapen horiek.
Zergatia da, nazkatuta gaudela behin eta berriz eskatu dugula burujabetza hori eta inork ez digulako emango lapurtu dizkiguten burujabetza horiek. Frantziak, Espainiak, kapitalak edo erdarek kendu dizkiguten burujabetza horiek ez dizkigute itzuliko guk hartzen ez bali maitu. Nafarroatik Bizkaira egin dugu lehen eta oraintxe Bilbora goaz hain zuzen ere, pandemiaren ondorioz azken bi urteetan antolatu ez den arren, Bilbao Basque Fest Euskal Kulturaren jaialdia hiriburura itzuliko baita, aste santuan 200 jarduera baino gehiago izango ditu. Jaialdiaren 8. edizioak baita hainbat berritasun ere, horien artean ekoizpen propioko ikuskizun bat aira daurreta izan da jaialdiaren aurkezpenean. Bilbao Basque Fest Euskal Kulturaren jaialdia berriro hiriburura itzuliko da aste santuan apirilaren 11-tik 17 arte. Hiria dinamizatzeko, turistak eta inguru bisitariak erakartzeko eta aste santuan hirian geratzen diren bilbotarrei kalitatezko proposamen zabala eskaintzeko asmoz itzuli gara. Pandemien ondorioz azken 2 urteetan ez da antolatu eta jaialdiaren 8. edizionek 200 jarduera baino gehiago izango ditu, baita hainbat berritasun ere. Edizio honek berri garrantzitsuak ditu eta bisitarien digutenen artean gure sustraiak eta ohiturak ezagutzera emateko apustua erakusten dute. Ekintza eremua zabaltzen doa Bilbao Basque Fest, izan ere 4 espazio berri izango ditu jaialdiak. Casilda Itorizar Parkea Space Parkearen agertokia izango da. Etxebarria Parkean bestalde Artzain txapelketa egingo dute. Horrez gain erreprodukzio museoa perkusio eta hilerraren egoitzan izango da. Eta Club Deportibo Klubeko frontoian Euskal Sustrai gaua ikuskizuna antolatuko da. Azken hori gainera ekoizpen propioko lehenengo obra izango da, eta jaialdiaren emanaldi garrantzitsu eta esanguratsuenak bildu nahi dira horretan. Hala nola, dantza, herri kirolak eta musika. Horrez gain, euskal humoreaz, gastronomia, zinemaz, kalejirez, musikaz eta beste hainbatez gozatzeko aukera egongo da euskal kulturaren jaialdian. Ikusten dizuenez, askotariko egitarau zabala eta kalitatezkoa da. Aste santuko egunetan Bilboz gozatzeko. Aurtengo edizion halaber, ostalaritzako eta merkataritzako ia 300 establezimendu jaialdira atxikitu dira. Eta ordutegia zabalduko dute, baita Metro Bilbaok ere eta jai egunetan ordu biak arte egongo da abian. Badaguneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Nogen taldeak argitaratu berri duen Keari kantuaren bideokliparekin utziko zaituztegun, beraz gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian, ondo izan eta bihar arte.